Dar. Munduan asko bezala, bi anai arreba bizi omen ziren. Pobreak zeharo, zbeitzuten ezer. Bere lan izaten zen, errautsakan eta eman bildu, eta gero saldu. Eta alaxe ateratzen zuten bizi modua. Behin gizon bat etorri zitzaien, eta galdetuta nola bizi ziren, eta zer eman zien, eskopeta bat. Eta eskopetarekin esan zien, bai izarra joateko, eta alaxe aterako zutela bintzat jateko, eta zerbait esaltzeko, eta alde egin zuen. Eta mutilak horrela egiten zuen egunero. Eizarra joaten zen, eta gero bueltatu, eta alaxe, berak harrapatutakoarekin, bajaten zuten, eta gero behar bada saldu ere sobrako auskalo. Baina behin, mutila eizan zegoela, goizian, deabrua aiatu zen etxera. Eta atean jo zuen, kas, eta barruko neskari esan omen zion, ekarri da zure eskuko lehenengo bihatza. Eta neskak, ez dizute emango, ematen ez badidazu hil egingo zaitut, zu eta zure anaia. Eta neska, aterazion lehenengo bihatza, alako zerraila zulotik, eta deabrua bestalitik ez zupatu, eta dena iarra utzi omen zion. Eta zaiozu, zure anaiari ezer esan. Bihar goizeko 10:00 berriro etorriko naiz, eta joan zen. Hurrengo gunean, deabrua heldu eta dar, ekarri dazu zure eskubiko bigarren bihatza. Eta neskak, beldurtuta, eman zion, zerraila zulotik bigarren bihatza, eta deabrua zupatu dena iarra utzi omen zion. Eta joan zen. Hurrengo gunean, goizeko 10:00 berriro, dar, ekarri dazu zure eskubiko 3. bihatza. Eta neska, beldurtuta, neskak eman zion, 3. bihatza, zerrailet zulotikan, eta deabrua zupatu, eta dena iarra. Neska, girota argalago zegoen, dena zurbil, eta anaia galdetzen zion, ea zer zeukan, horrela, hain geixorik edo itxura txarrean egoteko, eta berak, beldurtuta, ez zion ezer esaten, eta saidazu, eta berak, ez, eta hurrengo gunean, ordu berean, dar, emaidazu la eskubiko 4. bihatza, eta sartu zion zerraila zulotik bihatza, eta deabruak zupatu, eta nahi iarra utzi zion, eta joan zen, eta anaiak azkenean atera zion zer zeukan, eta anaiak, ongi da, bihar ni zai egongo naiz. Eta hurrengo gunean, bere bizak urrondiak lotu zituen neskaren ohera, eta bere artian jarri zen eskopetarekin. Eta deabrua ailegatu zenean, dar, emaidazu eskubiko 5. bihatza, eta orduan anaiak, zer amango jat, alintzak emendik jatakatuko dut bezala. Eta, orduan ematen ez badizu, bi akatuko zaituztet. Eta, etorri jai, eta orduan deabrua atea bota, eta anaiak sartu zen bezala, jata, bum, eskopetarekin bertan hil. Eta alaxe, libratu zen neska, eta handikan, bilak, nahiko pozik, bizi omen ziren. Baina egun batean, mutila menditik barrena zijoala, beste gizon batekin topo egin zuen. Eta gizonak esan zion, ator nirekin, erakutsiko diat nire etxea, nun bizi nahi zen. Eta alaxe joan zen, eta antxe, sekulako palazitu bat. Eta mutila sartu zen, lehenengo ate bat zabaldu eta angela bat. Bigarren ate bat, eta bigarrena 3, 4, eta azkenean 12 ate pasa, eta antxe gelartan, denak itxi, ta. Gizon hori, eta esan zen, zu baute dakizun nork hiltzuen nire anaia, eta mentxe gelituko aiz, dena 13 zerrailak itxi, eta antxe gelitu zen erdian, gaztia, zer egin etzekiela, eta ziztu egin zuen eta bere txakurrak deitu. Eta, ez zen ezer entzuten. Txistu egin zuen berriro, eta txakurrak deitu, eta zerre. Baina handi gutxira,
urrunean entzuten ziren alako zaunka batzuk, zaunka hotxa gerota gertuago, eta antxa gertu ziren bidez zakurra hundiak, palaziora, eta atean zegoen deabruari jatarra, harrapatu deabrua eta dena txikitu, eta gero bota zituzten ate guztiak bata bestean atzetikan, eta bere jabea libratu. Eta libratu zutenean, antxe zuen altxor eta aurre eta guztiak hartu, bere joan zen, eta horregaxe bere arreba. Eta anaia, primeran bizi omen ziren, eta ongi bizi izan baziren, ongi hil ziren.